Negurako prestatzen naiz beharreginaz. Nire bizkarrean daramadala ogi zorroa edo gariale neu baino astunagoa. Ezu bezala, alperkeriara emanda negu guztian barau egiten. Zer jan ez duzula zeure bakardadean. Otzik handienetan, elurrak lur guztia estaldoagatik, daukat nire etxia lurraren azpian, bere gari gelarekin. Aseri, erbi, xoxo, birigarro eta enbeste gazti gozeak argaldurik, hotzak igarorik dabiltzanean, nien naiz ez hotzaren, ez gozearen beldur. Gizon guztiak naukate behargintzat, eta esan, ohi dute ikasi behar dela inurrietatik behargin eta kontuzkoa izaten, eta prestatu behar dela zer jan beharrik ezin den egunetarako. Ipuin honek irakasten digu ez buruzalegiak izaten, ez arrotzen gure gauzekin. Esana eta antxinakoa da bakoitza bizi duela bere zoroak. Bakoitzak bere burua goratzea da bere burua ondo ez ezagutzea.